Raul Gainan eskubian, hala ere Altunarekin jokatu nahi zuen Espinek, albistegik berreskuratu du, Balinek baloia gora, abantai guztia du hor Arkaitzek, urrundu egin du, baloia gora, Altuna jetxi du, Errasti bere gainean, falta, Errastik egindako falta, eta badoa epaia, Bai, basotzera. Importante izango da, Juan, aduk esan bez dela. Bai. Presta epaia berriro, Otaegi edo Juan Dominguezek aterako du falta. Jonathan goian utzi du Kodrok, beste guztiak atzean defentsa lanetan, motzean atera dute. Otaegik eskubira handa Raul Gainan, nahiko lan baloi hori kontrolatzeko, atzera egin behar izan du, Espin. Buru altxatu, keinu bat, azkenean bebetik jokatu du albistegirekin, albistegik atzean utzi. Ros, Espin, Ondo. baloia ianai gabe, iritsi zaio Gainani, erdirak eta prestatu, Morgadok moztu, azkenean Ilarrak bota du kanpora buruz, alboko sakea, Etxegoen alde. Atera dute Ibartarrek, Altuna, kendu egin diote, eta ateko sakea izango da. Kontuan hartu behar, kontatu behar baita ere Inigo Martinez. Hoi urte azpitik jokatzen selekzioakin deituta dago. Madrilera juteko, eta bueno, hori datoa da, ez demoraldi ona egiten ari da, eta Gauza oso onak egin ditugu, ikusi ditugun partidutan behintzat, beti itxura ona eman du Inigo Martinez zentralak. Gero denetik egin digu baita ere, txartel gorriak ere bai. Taldea marrekin utzi, olako zak eginez. Penaltiak ere bai, eta bar, ikusi ditugu ez, baina iruditzen zait maila ona ematen duela. Errastik moztu du Zalaierrian atzera jokatuz, atzeraino Toñori eman diote. Hor da Inigo Martinez. Zentral ezkerra. Pasean gaizki ez da ondo konpondu Morgadorekin, albotik aterako du Eibarrek. Osea, txarra, erabaki txarra, baina oso laguntza gutxi. Bera beti baloiarekin, bat etorri zai, eta ez da inorra agertzen, ez? Eta luze jokatzeko ere aukerarik ez, iruditzen zait horre bera gaizki egon dela, baina baita ere lagune oso gutxi, eskaini ideala. Ematen du Sansek, badakiela oso garrantzitsua izango dela atzeko lan hori, da Ibarreke igual joko aldetikan ez nula gaindituko, ez daukalako berai duten bisitasun hori, eta benetan Ibarri zaila ingo zaio partida baloia jokatuta atzetik atera eta gora iristea. Eta atzean sendo egotea garrantzitsua eman dio, ez? Orain arte jokatu dira minutu hauetan ikusi da, Sansek baloia jokatu baino gehiago, defensako lanari eutzi diola, ez? Bai. Eta horren zei dagoela pixka takit demora pixka pasa, pare jokaldi egin, jokaldi bat ondo ateratze balima da hortikan aurrea konfiantza hartuta hasiko dira jokatzen. Eta Ibar bere lanean, ondo ipinita, eta bere lana ondo betetzen. Eta hau egin zuen zubietan, baita ere, presioa goian, ez utzi beraiei baloia jokatzen atzetikan, atesaina jo ezala luze, eta hor beti beraiei garaia saltzen dira bigarrengo baloietan. Ekipo hortarako prestatuta dago taldea. Gaztainaga, baloia gora, hor da Jonathan, maikakoan gaur, hor begozo aulkian utzi du Mejo Kodrok, ezkerrera eraman du baloia Morgado, Kolinasek laguntza eman dio bere buru eskainiz, hor da Kolinas, ondo jokatu du Morgadorekin, honek atzera egin beharko du Iarramendi. Iarrak baloi alde batetik bestera errex mugitzen du, zuzenean kanpora ateko sakea. Eta lehen esan dugu, joan zen asteburuan, Mirandesek bat eta huts irabazi zion Alavesi, bolada oso txarrean sartu da Alaves. Azken hiru lau aste hauetan, ezin irabazi, partidua galduz, abantai polita zuen, lehenengo postuan, galdu du. Eibar da lider, 54 punturekin, Alavesek 52 puntu ditu, Mirandes garaipen horrekin 50rekin jarri da, 2 puntura hurbildu zaio Alavesi, Real Unionek ere irabazi egin zuen, beraz 57 punturekin laugarren da, eta hor
muturra sartzen hasi dana Logroñez da joanan. 5. 45 puntu ditu, honen atzetik Lemoa, Osasuna B eta Reala B 44rekin, baina Logroñez dagoeneko 5. postuan da, eta bildur pixka sartzen ari da goikoen artean. Bai, batez ere isili dator, ez? Asko aipatzen da Eibar, Real Union, Eibar hor jalelen dago, baina Real Union, Lemoa garai batean, filialak bi bai Sanse eta bai Osasuna hor goian da beti aipatzen dira hoiek. Palencia ere aipatzen da, Gasteizen irabazi eta gero bai aipatu genuen, ez? Gertatzen da gero etxean galdu zuela baita Lemoaren aurka. Lemoa egon da hor beti, eta ematen zuen pixkat goikoak ies egin ziotela. Ondo lantza, jaurtik eta kanpora ondo egiten du hori. Jaurtik eta prestatu, kanpora joan zaio. Eta pixkat horri, ez? Eta Logroñez dator hor, isilik, hor gerturatzen da, azkeneko pauso hori falta zaio, denei bezala gerturatzen danean helburu bat, denak hogeiena gutze egiten dute, ez? Ez dakit, gaur hemen daude bitalde. Eibar hor egon da, lehenengo postu hori eusteko zorian momentu askotan ligan, eta uste gabean etorru zaio, ez? Ematen zuen Alabesiak gora jun eta ies egin zuela pixka bat, baina uste gabean etorru zaio momentu hori. Ikusiko dugu gaur, gai den partidua irabazi eta jarraitzeko lidergo horretan. Sanse bera, egon da hor 4. postu horren zai, ez? Horren inguruan egon da beti. Alabez goian zegoen, da utz egiten ari da. Real Unionek askotan egin du utz, ez? Naiz eta 4. postu horri utzi, ez? Bestea dago sendo eta beti barruan, 4 postu egin barruan egon dena Mirandez da bestea, ez? Ematen du sendoago ikusten dela. Baina Logroñez poliki atzetik handator eta kontuz horrekin. Ander Alainak ere aipatu zigun berarekin egoterakoan Logroñesek bildur pixkat emate zuela, izan ere, zuek esan moduan atzetik pitinka datorren taldea da, eta gainera antza denez Logroñon ilusio berezi bat sortu da. Jende asko joaten da, partidu ikustera, eta horrek denak taldea goian egotea behartzen du. Gabonetan fitxaketa garrantzitsuak egin omen dituzte, eta ikusiko da. Logroñez, orain dela ez hainbeste denbora, lehen mailan ibitako taldea da, denboraldi batzuk eman zituen hor honenen artean, gero arazo ekonomiko larriak izan zituen, taldea desagertu, beste bat sortu, horlako gauza asko, betik hasi beharra, eta bigarren B mailan dabil, baina helburu argi batekin, bigarren mailara igotzeko helburuarekin. Txartel horia Alainentzat, Alain Izmendik. Eskerrik asko, ez? Zoin dela denbora asko ez dela Logroñez lehenengo mailan dagoen, esan duzunean, Bueno, hori esan dut eta gero pentsatzen geratzen nahi, Josua Urkiolak agian ez zuen ezagutuko, Josua? Bai noski. Carlos Aimar entrenatzaile zela Abadia aurrean zegoela, bai. Ezagutu genuen pixkat, eta gazteleraz esatea da, baina garrantzitsua zen irratian entzute zenuenean golen las gaunas. Ez dakit zergatik esan duen eskerrik asko Larek Joananek. Gaur adin kontuekin gabiltza. Bai. Falta arriskutsua Eibarren alde, Otaegik aterako du. Mugimenduak, area inguru horretan, hor da, Otaegik ateratako boloia zuzenean, Toño atezainaren eskuetara, azkar atera nahi zuen. Gaztainaga, Arkaitz jarraituko du baloiarekin, atzera jokatu behar izan du, baloia areara iritsiko da, eta Antoñok jasoko du, jaso ez, hankarekin astindu, Toñarekin. Agirros, buruz, galdu egin du, Gainan, Raul Gainanek atzera, Xabi Irureta, aukera bakarra ikusi du orain arte, Lanzaroteren jaurtik eta eder hori, altunak beste bat ere izan du, eta momentuz gaur Sanse baloia oso gutxi ari da izaten, Bai, hori Eibar ondo dagoen seinale izaten da, Eibarrek bere helburu hori da, Sanse baloi gutxi izatea. Hortxe, Otaegik atzean utzi nahi zuen, Sansek atera du, baloia berriz ere Eibarrentzat kanpora bota dute. Zuri-urdinek. Eibarrek ondo lotuta dauka Sanse, Badaki beraien jokalari garrantzitsuak lotu behar direla, kasu honetan Ilarra eta Javier baloia ateratzeko garai horretan, eta lan hori ondo betetzen ari dira, ez? Usten diote bizka bate
atzelari baloia ateratzen, eta beste dana ondo lotuta, eta horre Sansenin joko asko jisten da.